Eneko Goia, Iaiotako Donostiaren alkate gaia, ongi etorri. Eskerrik asko. Adituek esan digute, eskuartean dauzkagun zalantzatien datuek, kanpainaren eraginkortasuna agerian utzi dezaketela, horrek arrazoi pixkat ematen dio, kanpainako azken egunei ekiteko? Bai, hala diotez, soziologoek esaten dute, geroz eta gehiago azken momentuko erabaki hartzeko joera izaten dugula hiritarrok, eta hori ere politikari eragiten omen dio nunbait. Zentzuk uste duzu direla, faktore erabakigarriak, ze kanpainarekin erabateko loture egiten dute? Ba ez dakit, nik uste geroz eta seguraski desideologizatuagoa dagoen gizarte batean bizi gera, ez? Eta alde horretatik, askatasun gehiagorekin aukeratzen da, eta hori azken momentuan agian gehiago egiten da, ez da. EITB Fokusen, bigarren emankizun honetako datu ezere analisia galdetu nahi dizut, hiru puntuko galera ematen diotelako zure hautagaitzari, ze analisia edo egiten duzu? Bueno, nik analisia igandean egingo dut, hori delako badio duen inkesta, eta uste dut horretara itxoin behar dugu da, hori ikusita, egin beharreko analisiak egiteko. Juan Carlos Izagirreren proiektuak, uste duzu, erakargarri ikusten dituztela herritarrek? Nik ez dakit zein den Juan Carlos Izagirreren proiektua, aitortu behar dizut. Badakit zer etzaion gustatzen eta zerren aurka dagoen, baina zer egin nahi duen, hori ez ezagun egiten zait. Nola da kanpaina? Nola azpimarratuko zenuke? Zea, auzo-zauzo ikusi zaituko eta herritarren ahotsak entzunaz, ia hautagai guztiek egiten duten moduan? Ba, ondo, eta egia esatean nahi baldin badezu postu egiten nahi ikusteak Euskal Herrian behintzat eta salbuespen bat edo beste egin duta, kapaz gareda hauteskunde kanpaina batean ideien eta proiektuen edo egitasmoen inguruan eztabaidatzeko, ez? Eta ez beste terreno batzutan sartzeko, ez dakit, Espainia mailan ikusten diren itxusikeri horiek eta eztabaida pertsona horiek behintzat hemen, nik esango nuke oraindik ez direla ematen ari eta espero ez ematea, ez? Azkenean hauteskunde kanpaina bat eta hauteskunde batzuk demokraziaren festa izaten dira, nolabait esateko eta hor egin behar dena da errespetuz, bakoitzak berea azaltzen saiatu eta gero hiritarrei hitza eman, ez? Hori beharko duke. Eta hemen nik uste goda izaten ari dela, neurri handi batean. Auzo-zauzo bakarrik ez, etxez-etxe, boto guztien balioa ez da, azpimarratuz, eta pertsona bakoitzak, bere goera bere testu ingurua kontuan hartuta, errealitate desberdinak dituelako? Bai, dudari gabe, Donostian 188.743 Donostiar gera, eta bakoitzak bere gauzak, bere iritziak, bere ikuspegiak dauzka, eta guztiak beharrezko dira hori bai, batzutan ez derreza guztiak ustartzea, baina behintzat bai, edonork egin beharko lukeen gauza da entzutea, eta esaten dizkidate, eta eskatzen dizkidate, eta adierazten dizkidate beraien egonezinak, pozak edo tristurak, ez, hori ere egin beharra dago kanpaina hori. Besalko horretatik, duela egun batzuk Marisol Garmendia pasazen, berak ere esan zegoen auzo-zauzo herritarrekin erabateko elkarrezketak zeuzkala, eta argi, iritzi guztietatik komunean zuten kontua zela aldaketa beharra daukala Donostiak. Hori hori gandean ikusiko dugu, eta berriro diotez aldaketa norantz behar du aldaketa Donostiak, nik ez detukatuko Donostiak arazoak ez dauzkenik, baina momentu honetan datuei erreparatzen badin badiegu, uste dut azken zortzi urte hauetan Donostiak egindakoak emaitza bikaina izan duela. Donostia da gaur egun, estatu mailan, lurralde historiko edo provintziko hiriburua, errenta altuenarekin, eta langabezi bajuarenarekin. Donostian aukerak sortzen dira, Donostia pipilean dago momentu honetan. Eta egia da, arazoak izango ditugu, nola ez, baina arazoiei aurre egin behartzaie. Nik defendatzen dut, Donostiak azken zortzi urte hauetan egindako ibilbideak, hiri eredu bikaina jarri duela martxan, aukeraz betetako hiri bat, etorkizuna ilusioz eta beldurri gabe begiratzeko gai den hiri bat daukagu da, eta horretan aurrera egin beharra daukagu da. Ulertzen duzu, azken lau urte hauetan, azken legealdian, eskuinean izan duzun, alboan izan duzun, Marisol Garmendiak, egungo udal gobernuaren aurkako alako kanpaina egiteak, ze indarrean jarretako neurri asko kritikatu egin ditu, eta adostasunik lortu eza ere, mahai gainean jarri du? Bai, ulertzen dut, agian izango da politikan ja, urte batzuk da aramatza dako, eta badakit zer gaitik egiten diren gauza horiek, ez? Neurri batean paparra atera adizateko hauteskunde batzuetan, ez? Ez dut uste oso eraikigarria den portaera denik, baina nik hauteskunde klabean ulertzen dut portaera hori,
eta espero dut hauteskundeak pasata gero, ba, berriz ere normaltasunera itzuliko garela guztiok. Normaltasun horretan sartzen da gobernagarritasun eredua berriz ere errepikatzea, igandean ikusiko dugu, baina asko ere ziurtzat ematen dute, geiketa hori posible izango dela. Igandean ikusiko dugu, nik uste dut hori errespetatu egin behar dela eta etxoin egin behar dela, hiritarrek zein iritzi ematen duten ikusi behar dela, zein konposak eta uzten duten Donostiak udaletxean, zer dan posible eta zer ez. Eta hori bai, dagokionari dagokio da, nik beti defendatuko dut, aldala, egonkortasuna bermatu beharra dagoela Donostiak udaletxean. Gobernu egonkor bat izateak eta babes egonkor bat izateak lagundu egiten baitu. Proiektuak aurrera ateratzen eta hiria aurrera ateratzen. Beste batuketa batzuk posible balima dira hortaz, ez dago aterik itxita. Donostian ohituta gaude batuketa asko ikusten, ez dago inungo aterik itxita. Bueno, zure programa sartuko gara, bete-betean, promesa bat ere badauk ez duelako, 4.000 etxe bizitza ere ikitzea, oso epe labur txikian gainera, hori izango litzake, konponbideetako bat etxe bizitzaren arazoari konponbide emateko. Konponbidea edo behintzat, dagoen behar horri erantzun bat eman, ez? Batez ere gazte jendearen artean bereziki, ez? Esaten dizudan bezala, Donostia bada hiri bat aukerak sortzeko gaitasuna duena. Baina badauka eragozpen bat, eta eragozpena da bizitza proiektu bat bertan garatzeko etxe bizitzaren prezioarekin ez da erresa izaten, ez? Hor gauza askotaz hitz egiten dugu eta gauza asko proposatzen dira, baina udal baten eskuetan dagoen tresnarik eraginkorrena, horri erantzun bat emateko, da eskaintzan lan egitea, eta eskaintza berriak sustatzea, ez? Horretan gaude buru bedarri, azkeneko 8 urte hauetan ere horretan ibili gera, eta legealdi honetan eman dugun aurrera pausorik garrantzitsuena izan da Loiolako kuartelak eskuratzea. Eta horrek aukera berriak eskaintzen digu, bide horretan eskaintza hori areagotzeko udaldetik, ez? Gainera, pentsatzen dut eta goda planteatzen dugu, alda da, babes ofizialeko portzentairik altuenak eskaini behar ditugu da gainera, sustatzen ditugun desarroio edo garapen berri horietan. Eta hori da gure konpromisoa, eta izaten jarraituko du gure konpromisoa, bizidegun zailtasun horri erantzuna emateko asmoz. Badauko udalak beste erramintarik alokairuen prezioa kontrolatu alizateko? Ez, udal batek ez dauka eskuduntzarik adakorik egiteko. Eta orain, etxe bizitza legea eztabaidatzen ari den honetan, hori garbi ikusten da. Bertan jasotzen baitira, ikusiko dugu noda bukatzen duen, eta noda onartzen den, baina bertan jasotzen dira inzuzen ere muga horiek. Bai, indarrean dauden alokairuak mugatzeko, eguneko biaren muga ezarriaz, eta baita ere hor planteatzen den zona edo gune tentsionatu horien izendapena, eta barreta barrez. Hori ez da gure eskuduntza, lege proiektu horre gainera aurre ikusten du zona tentsionatu horiek izendatzea Jaurlaritzari dagokio badoke da, ez udalari, eta udal batek berriro diot daukan tresnarik garrantzitsuena planeamentua da, urbanismo edo hirigintza planeamentua da, eta aukera berriak sortzea eta etxe bizitzagune berriak sortzea. Auzo-auzo ibili zarenean, trafikoarekin haserre dauden herritarrekin egin duzu topo? Bai, eta baita ere, Kontxaren paseoa hobeto dago da esaten dizutenekin, danetarik dago, edo San Martin kadeko bidegorria atsegin dute da esaten dutenekin ere, ez? Norberak gauza begiratzen ditu pixka bat bere ikuspegitik, ez? Kontxe gidaria badin bazera, agian ez da hain erosoa izango, baina oinezkoa badin bazara erosoagoa da, iria ez, oinez ibiltzeko. Ulertu behar dute herritarrek, trafikoa arazo horiek iraungitzen data bat daugatela, hiriare bilakaera beti dagoelako, pendiente dagoelako... Eraldaketa prozesu batean dago hiria, eta hori amaitu gabe dago. Hor, azpiegitura garrantzitsu bat daukagu, hemendik bi urtera errealitatea izatea espero duguna, hain zuzen ere topoa, eta horrek izugarrizko aukerak eskainiko dizkigu, ez? Mugikortasun hobeago bat, eta baita ere iraunkorrago bat sustatzeko. Eta gainazalean, bueno, jendearen zat edo hiritarren zat atseginagoa izango den hiri bat amesteko behintzat, ez? Badakit batzuk, gauza batzutan zenbait aldaketa zailak izaten direla, baina gero aldaketak ematen diranean inoiz ez egu atzera buelta egin nahi izaten, ez? Nik gogoratzen ditut zenbat ez da behida izan genituen Donostian, Loiolako kadea o Loiola kadea oinezko entzat bihurtu zanean, edo Getaria kadea ere oinezko entzat, edo gogoratzen dut ere Konstituzio plazan kotxeak aparkatzen ziranean, hori dana orain ezin dugu pentsatu ere egin, inorri etzai okurritzen berriz horratzera
egiterik, ez? Eta nik uste etorkizunean ere horre da ikusiko dugula. Azpiegiturei dagokionez, bilakara bete-betean, oinazkoek aipatu ditugulako, Buen Pastor inguru hori ere oinazkoek irabaziko duten leku garrantzitsu bat izango delako, eta Tabakalera inguruan ere bai, hori izango da, azpiegiturak garrantzitsuenetakoa, edo trena iristen ikustea puntu horretara. Bai, bi gauzak, alde batetik importantea izango da Donostiarentzat trena iristea, konektibidadearen ikuspegitik Donostiarentzat oso garrantzitsua da abiadura handiko trena bertara iristea, eta ez bakarrik abiadura handiko trena, baizik eta Frantziatik datozten trenak Donostiaraino iritsi ahal izatea. Hori ere posible izango da, epe laburrean, ez? Eta geltoki horrek hartuko ditu tren guzti horiek. Eta nik ere amesten dut, Baionatik Donostiarako gertuko zerbitzuak euki ahal izatea, ez? Eta horre ere aukera hori sortuko zaigu. Baina gune publiko berri bat ere eskuratuko dugu. Estazio edo geltoki berriaren Sapaiean, Gipuzkoako plazaren tamaina duen plaza handi bat ateratzen zaigu, eta gure apustua da plaza hori berdea izatea. Plaza baino parkea gehiago izatea. Hiritarrek izan dezaten Tabakalerarekin lotuta dagoen gozatzeko beste gune publiko bat. Hilabete garrantzitsua datoz, turismoaren sektoriari dagokionez. Donostiak hartuko duen turista uholdea kezka pixka batekin ere hartzen duzu? Neri bisitariak kezkatzen didate gehiago. Hau da, Donostiara egun pasa etortzen direnak. Eta danak ongi etorriak dira, hori garbi izan da dira. Baina, egia da, batez ere ibilgailuz iristen direnean arazoak sortzen dizkigute da, ez. Eta, baina turistak, bertan Donostian lo egiten daudenak, nolabait esateko, nik uste dut horiek ez dute da inbeste eragozpenik sortzen, ez. Gehiago izaten dira, eta gainak kopuruan gehiago dira bisitariak. Eta horiek kudeatzea batzuetan zailagoa izaten da, batez ere mugikortasunaren ikuspegitik. Lizentzia gehiago ez ematearen erabaki hau, duzu dagoeneko, barneratuago dagoela, ez duela dagoeneko, ez da baiarik sortzen? Ez, aho batez hartu genuen erabaki hura. Eta nik uste hartu beharrekoa zela. Aldez aurretik hartu ditugun beste erabaki batzuk bezela. Turismoa ondo dago, aberastasun iturria da hiriaren zat, baina orekak ez dira galdu behar. Eta Donostiak oreka hori mantendu egin behar du. Hori dortze aldera, bere garaian, Aldezarra, zonalde saturatu izendatu genuen, etxe bizitza turistikoak arautzen zituen ordenantza bat onartu genuen, eta horiek jetxe egin ziren, planeamentua ere aldatu genuen, etxe bizitzetara, edo etxe bizitza izatera zuzenduak zeuden eraikinak, hotel ez bihurtzeko, eta batzun batzuk ekidin dira. Eta daugarren neurri hau, bide horretatik dihoa, ez, oreka hori ez galtze aldera. Uste duzu beste irakurketa bat izan dezakela turismo tasak. Kontuan hartuta hemen Bilbon, orain Euskal Herria Beldurren programan, txertatu egin dutela gainera eskaera hori, ez da? Kaso adostasun zabalago bat ere izan dezakela kolega biltzarrean. Donostian hau batez onartu genuen bere momentuan. Nik lenguan esaten nuen, ez dut inorrek beste erabaki bat hartzera eraman nahi. Guk Donostiaren ikuspegia jartzen dugu mahai gainean eta eskatzen duguna da Donostiari uztea. Adako tasa bat jarri aldizatea, ez? Donostiaren kasuan guk garbi ikusten dugu dako, turismoak sortzen duen aberastasun horretaz ere hiriak baliatu egin behar duela, eta hiriak eskaintzen edo udalak eskaintzen dituen zerbitzu horiek, eta zerbitzu horien kalitatea hobetzeko lagundu dezakela. Nik hori defendatzen dut eta hori defendatzen jarraituko dut, eta gainera jakinda, Donostiaren kasuan behintzat, beste gauza batzuekin bezala hortan adostasun zabala daukagu da. Ondoren Jaurlaritzatik itxi ziotelako, eta horregatik galdetzen izun ia bai. Irakurketa bat beste buelta bat izan dute dezaken, ze Hurtado sailburuak ezezko eman ostean, hori aldatuko da. Nik oso garbi daukat hori aldatuko da. Munduan bidaiatzen duen edonork, badaki hori etorriko dela. Bartzelonara joaten baldin bazera, ikusiko duzu, han badagoela. Erromara joaten baldin bazera, ikusiko duzu, han badagoela. Parisera joaten baldin bazera, ikusiko duzu, han dagoela. Sevillan alderdi sozialistak eskatu dio gobernuari, gobernu autonomoari, alako figura sortzea. Hori, lehenago, edo beranduago, baina lehenago, seguro eski, uste duguna, baina lehenago etorriko. Pendiente geratu gen kontua dizango da hortaz. Goia jauna, azken minutua elkarrezketan amaitzeko, eta kamerara begira nahi baldin baduzu behintzat, botu eskatzeko aukera. Bueno, datorren igandean zita garrantzitsua daukagu, gure hiriaren etorkizuna erabakitzeko zita, eta nik eskatzen dizuet, kalera irten, eta zuen botu eskubidea erabiltzea gure hiria norantz joatea erabakitzeko. Guk proposatzen duguna da aurrera begiratzea, etorkizunari beldurrik gabe begiratzea, hiri biziago baten alde, aukerak eskainiko dituen hiri baten alde, eta hor garbi dago
aurrera egiten jarraitu nahi baldin badugu da, eta ez atzera begira, dagoen aukera onena Eusko Alderdi Jeltzalearen da. Eneko Goia, eskerrik asko eta zorte hon. Eskerrik asko zuei.